Grabatzen ari garen unean gaueko 11:40 minutu diren honetan, atzo amaitu zen Masters CaixaBankeko ligaxkaren analisia egingo dugu, gogoratuko dugu, txapelketa hasieran bideo bat grabatu genuela geure pronostikoekin eta pronostiko horiek ea nola joan diren, aztertuko dugu gaurkoan eta bideo batez bikote bakoitzaren ibilbidearen inguruan ere arituko gara, beraz besterik gabe has gaitezen. Lehen postuan Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrena jarri genituen eta lehen postuan geratu dira. Esan sekulako txapelketa egin dute biek alabiek, partida ia guztietan nagusitasun handia erakutsi dute, pare bat partidetan hain zuzen ere beran altuna eta iztuetaren aurka eta atzo arrasaten zabala eta imazen aurka partida zehar atzetik joan ziren, baina azkenerako aurrera atera zuten norgehiagoka, eta Maria Ezkurrenak atzeko kuadroetan ia partida guztietan sekulako zuloak ireki ditu, Peio aurrean ere oso ongi aritu da, bai erasoan bai defentsan, eta bikote oso ona osatu dute. Bigarren postuan Artola eta Rezusta ipini genituen, eta hauek ez dute sailkatzerik izan, 7. geratu dira, egia esan ez dute txapelketa ona egin, Beñat Rezustak batez ere hasieran asko sufritu zuen, gerora, pixkanaka euren onera etortzen ere hasi ziren, baina gero berriz ere jeitsi egin zuten, pentsa lehen da biziko partida galdu egin zuten, bigarrena ere bai, naiz eta larri izan zen, hirugarrenean irabazi egin zuten, laugarrenean ere irabazi egin zuten, eta hor, burrukan sartu ziren, 5. ordea galdu egin zuten Gernikan, 6. Jada Larrazabalek jokatu zuen eta larri baina irabazi egin zuten, baina tantoa beraxagatik ez dute sailkatzerik izan, eta esan dugu ez dute erregulartasunik lortu, txapelketa hasieran Beñat Rezusta ez genuen bat ere eroso ikusten, Iñaki Artola aurreko kuadroetan ere Rezustaren ezin nagusitze horrekin sufritzen ikusten genuen, gerora Iñaki Artolak min hartu zuen bazirudienean Beñat bere onera etortzen ari zela, Larrazabalekin aurrekoan bikote oso ona osatu zuten, Tolosako Beotibarren altuna eta iztuetaren aurka, baina atzo arrasaten ez zuten, arrasaten ez, eren egun Lekeition ez zuten bikotea inondik inora osatu Laso eta Arangurenen aurka, eta horren ondorioz Laso eta Aranguren ez, Peña eta Zabaletaren aurka bi partida izan baitziren Lekeition, eta horren ondorioz ez dute sailkatzerik izan. 3. postuan Peña eta Zabaleta ikusten nituen, hauek 5. geratu dira, baina honek esplikazio oso zehatz bat dauka, azalpen oso zehatz bat, eta da Jose Javier Zabaletak norgehiagoka asko galdu dituela, gogoratuko dugu San Fermin torneoko olioaren erronkan min hartu zuela, horren ondorioz Inigo Bikuña sartu zen, Bikuñak partida onak jokatu zituen Peñarekin batera, baina irabazteko zen hori edo ez zuten lortu, lehen da biziko 3 norgehiagoka galdu egin zituzten, gero sekulako bira eman zioten, egia esan meritu handia izan du batez ere Jon Ander Peñak, eta azkenerako Zabaleta bere punturik freskoenean behar bada ez, baina puntu oso on batean harrapatu du, eta horren ondorioz 5. postua bere ganatu eta playoffak jokatu ahal izango dituzte, eta orain utzetik hasita gainera lehengoan emandako erakustaldiarekin hautagai nagusi bezala edo nagusietako bat bezala behintzat jartzeko bikotea bada Peñak eta Zabaletak osatzen dutena. 4. postuan altuna eta iztueta ikusten genituen, hauek 2. egin dute, esan Martxel iztuetaren txapelketa oso aipagarria izan da, ia partida guztietan sekulako bermea erakutsi du, batez ere aurrekoan zestoan gaitzeko partida jokatu zuen, ia partida osoan zehar Jon Ander Albizuri bizkarra erakutsi zion, pare bat errebote ere jo zituen, baina beste aldetikan ikusi da norgehiagoka gogorretan oraindik ere lehen mailako errodaje hori edo falta zaiola iztuetari ez, gogoratu behar da Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrenaren aurka 21 eta 15 joan zirela irabazen, eta azkenerako akituta amaitu zuen iztuetak, aurrekoan ere Larrazabal eta Rezustaren aurka partida berdindua zioan, eta gogortasun horrek azkenerako iztuetari erasan zion dexente,
eta oraindik ere falta zaio, baina ez, sekulako lehen fasea jokatu du eta horren ondorioz merezita daude Altuna eta Iztu eta zuzenean finalerdietan Altunak ere sekulako erakustaldiak eman ditu, ez zuen gainera testu inguru erraza atzelari, lehen mailan atzelari berri batekin, zuen partida eskergarekin ere Jokin Altunak, eta benetan sekulako lehen fasea jokatu dute, eta orain ea finalerdietan zer gertatzen den. Bosgarren postuan Ezkurdia eta Albizu ikusten genituen, eta hauek 8. egin dute. Hauek inondik inora ere ez dute euren maila eman, ez dira hurbil ere ibili ia partida batean, oso irregular Jonander Albizu atzean, Ezkurdia ere aurreko kuadroetan nahi eta ezin batean, diferentziak ezin markatu aurrean, ezin jokoa mugitu, eta nahi eta ezin bat izan da Ezkurdia eta Albizurena, naiz eta esan behar den txapelketaren edo lehen fasearen bigarren zati horretan edo pixka bat hobetu zuten. 6. postuan Jaka eta Martija ikusten genituen, hauek 4. egin dute, nahiko erregular ibili den bikotea izan da, ez? Batetik Julen Martijak atzeko kuadroetan ohiko moduan partida gehienetan segurtasun handia erakutsi du, aurrean eri Jakak pare bat partidetan edo erakustaldi handiak eman ditu, eta nahiko lerroan mantendu den bikotea izan da, eta horregatik bereganatu dute 4. postua. 7. postuan Zabala eta Imaz ikusten genituen, hauek sailkatu egin dira 6. postuan, larri tanto bakar batengatik sailkatu dira, pare bat tanturengatik, gogoratu behar baita Artola eta Rezustaren aurka tantoa beraxa irabazita zutela, eta horren ondorioz irabaztearekin batera euren aurretik izango zirela. Larri irabazi zuten, baina hortxe izango dira playoffetan, egia esan bizati izan dituzte hauek, Ander Imazek partida batzuk oso nahi jokatu ditu, orokorrean uda ona egiten ari da Oiartzuarra, baina hor tarteka falta izan zaio, partida batzuetan beste nagusitasun bat, beste freskotasun bat, eta aurrean Javi Zabala, nik uste txapelketa aurrera joan denean, pixka bat zalantza gehiago etorri zaizkiola partidaro, eta horren ondorioz azken partidetan ez dute euren maila ematerik izan, baina playoffetan hortxe izango dira, eta ikusiko dugu, zer gertatzen den, eta nik uste hemen zusteko handiena Lasok eta Tolosak eman dutela, 8. jotzen genituen guk, baina 3. egin dute. Lehen partida irabazi egin zuten Ezkurdia eta Albizuren aurka hauek, 2. partida ere bai, Peña eta Arangurenen aurka, 3. partidan galdu egin zuten Artola eta Rezustaren aurka, 4. partidan ere galdu egin zuten Zabala eta Imazen aurka, 5. partida ere galdu egin zuten, hau da hor, bolada eskas samar batean sartu ziren, gero ordea Peio Etxeberria eta Mari Ezkurenaren aurka Tolosak ezin izan zuen jokatu, eta Arangurenekin Peio Etxeberria eta Mari Ezkurenaren aurka sekulako garaipena eskuratu zuten, egia esatea nahi bada, sekulakoa. 7. jardunaldian irabazi egin zieten erraz Jaka eta Martijari, eta horren ondorioz playoffetan izango dira, 3. postuan geratuta gainera Zabala eta Imazen aurka. Hauxe beraz esan beharrekoa, ostiralean hasiko dira playoffak, kasu honetan Laso eta Tolosa Zabala eta Imazen aurka izango dira ostiralean, eta igandean Jaka eta Martija, Peña eta Zabaletaren aurka, beraz haze playoffak geratu zaizkigun, Peio Etxeberria eta Mari Ezkurena eta Altuna eta Iztu eta zain finalerdietan, beraz txapelketaren amaiera zirraragarria izango da ziur, eta kirolunean horren guztiaren berri izango duzu. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.